Bai, paseo berrian gara. Bai, ondo entzutea da? Bai, ondo entzutea? Hori no seguridad. Bai, ondo entzutea da. Vale. Vale. Bueno, baina horrek gehiago. Vale. Bai. Eskerrik asko, lehenik, komentza orduzaten guztiei. Eta zuei bai, nirioi, guztiz beharrezkoa geralako danok hemen. Gaur hemen bildu gera, gizarte hau osatzen dugun sektore ezberdin asko, nolabait adierazteko guztien aurrean mobilizazio handi bat egiteko asmoa degula. Horregatikan, bai Gipuzkoa Foru Aldundiari, bai politikari guztiei zera eskatzen diegu. Gizarteari eta herritarroi begirunea izateko, errespetua izateko, dagokigun duintasuna aintzakotzat hartzeko. Gure bizitzan eragiten diguten gaien aurrean parte hartze zuzena eta aktiboa izan nahi degula. Bozkatzeaz aparte, benetako parte hartzea izateko, benetako informazioa eta aukerak jarri behar direla mahai gainean. Zabala eta esparru guztiak deitzen ditugu bertara, bakoitzaren pentsaeraren gainetik, gai ezberdinen gainetik, hemen jokoan daukaguna demokrazia dalako eta gizarte eredua delako. Eta guk, herritarrok, jendarteak, hor ere dagokigun lekua hartu nahi degulako. Zer eskatzen diegu bada, talde politiko guztiei, ez gaitzatela ordezkatu, ez gaitzatela errepresentazioa bai onartzen dugu, baina ez dugu nahi ordezkatzea, beraz baztertzea edo erabiliak izatea. Alde batetik hitz potoloekin jolastu eta bestetikan parte hartzen naiz erabakitze eskubidea nahi dezutenean bakarrik erabiltzea. Eta helduagoa den gizarte hontan, gero eta arduratsuagoak eta gero eta kezkatuagoak gauden gizarte honei leku bat egin behar diozue. Ingurumena, etxebizitza, pentsioak, heziketa, osasuna, berdintasuna, gai guzti hauen aurrean gure lekua izan nahi dugu, gure kezka azaldu eta elkarrizketaren bitartez akordioak lortu. Galdera egin nahi dizuegu agintarioi, gobernantzan zaudetenei. Zer nahi dezue elkarrekin, elkarlanean jardutea edo epaitegietan jardutea. Erabaki ezazue, gatazka edo elkarrekin adostasun bila ibiltzea. 23an demokrazia osasuntsuagoa eta beraz osatuagoa dago jokoan. Hori da eskatzen deguna. Nolabait gizarte aurreratu bat, modernoa, gizartea aktibo batean oinarritua. Gipuzkoako jendearteak badakigu zer lehenesten duen. Osasuna, elkarrizketa eta akordioak. Beraz, gizartearen erdian jarri gaitezen herritarrok, beste interes guztien gainetik. Egiten diguten gaietan inplikatuak sentitu nahi dugu eta hortaragoaz. Bai edo bai, herritarrekin egin behar dezute lana. Denok mugitu behar dugu, egia da, denotzat da erronka. Eman zuk ere beste pauso bat 23an. Hau nola kaleratu nahi dugu datorren hilabete hontan eta hortarako manifestu bat jarri dugu martxan, datorren hilabete hontan horrela egingo dugu nolabait ere, zabalpena. Alde batetikan, hor lehenago bildu gean sektore sozialak manifestu hau zabalduko dute eta horri manifestu horri baietza ematea edo bultzatzea eskatuko zaie. Manifestu horretan, batez ere, 3 puntu eskatzen dira, garbi eta nabarmen. Eskatzen zaio baietz esatea, berme batzordeak eskaera formal bat egin zuen Foru Aldundiari nun eta hitzartuko ordezkariekin bildu dadin. Beraz, lehen puntua hori bultzatzea izango litzake. Bigarren puntu bezala, gurasosek eskatu du tirru berri hau martxoaren 6an aprobatu nahi dutena, gelditzea eta elkarrizketa bat sortzea plan berriaren inguruan. Eta azkenik, nolabait ere manifestuarek dunek ere adesioa eskatzen du datorren otsailak 23rako gurasosek egiten duen
manifestaldiko deiarekin. Aldi berean, esan baitare, bai Batzar Nagusietako lehendakariarekin astelehenean bilduko gerala, eta guk hor gure proposamena garbi eta argi azalduko diogula, eta baita ere aprobetxatu esateko Markel Olano jaunari eskua erabili daitekeela pultsua botatzeko gizarteari, edo eskua erabili daitekeela baita ere bostekoa emateko gizarteari eta jendarteari. Beraz, gaur eta otsailaren 23 bitartean hau erabiliko dugu, nolabaiteko pinu hau erabiliko dugu, simbolo hau, bai ez esateko, bai osasunari, bai demokraziari eta bai adostasunari.